Bueno, ba, lehenik eta behin, prentsaurreko honetan adierazi nahi genuen eskerrak ona jaso genuen erasoaren aurrean mobilizatu zen jende guztiei eta atxilotuak izan ziren kideei gure elkartasun osoa. Eta gero, bueno, kezkaz jaso genituela Gorka Urtaranek egin zituen adierazpenak, faltsuak direlako eta iduritzen zaigulako iritzi publikoa manipulatu egin nahi dutela. Osea, ez da egia, gezurra da ez dugula negoziatu nahi izan, ez dugula elkarrizketarik egin nahi izan berekin, gutun bat bidali genion. Bestalde, faltsua da, gure segurtasunarengatik izan dela argi mozketa hau. Alde batetik ikusten dugulako berak utzi gaituela orain segurtasun ezean, hau puntu beltz bat bihurtu da, farolek ez dute argitzen, lapurretak, eraso sexistak, egon daitezken guztiarekin berak utzi gaitu segurtasunik gabe, hori argi utzi nahiko genuke. Eta bestalde, esan nahiko genuke, faltsua dela instalazio elektrikoak gaizki zeudela, lantalde bat daukagu, gu gara interesatuenak gure segurtasuna bermatzeko, lantalde bat daukagu azpiegitura lantaldea, jende formatua dena, eta azkenik, esan nahi genuen, argi moztu digutela, baino inoiz baino indartsuago gaudela. Auzoa batu egin duela honek, erakutsiko dugu hori jaietan, jaiak izango dira aldarrikapen eta erresistentziarako gunea ere bai. Eta bukatzeko, ekainak hiruan manifestaldi handi bat deitu dugu, herri mugimendu osoarena izango da. Ulertzen baitugu, errekale hor herri mugimenduaren espresio bat dela, errekale hor herri mugimenduarena dela, eta guk jarriko dugu manifestaldiaren estruktura, baino nahiko genuke herri osoak jarri dezan edukia, kolektibo bakoitza etorri dadin, bere mezuarekin, aldarrikapenarekin, modu sortzaileenean bere adierazpena egitera manifestaldira, ez da manifestaldi normal bat izango, oso egun polita izango da eta indar berriturik aterako gara denok hortik. Lema, guk argi daukagu, herria bizirik.